tartea dugu orain, eta da zain platoan Mertxe Aizpurua. Egunon? Egunon. EH Bilduko bozeramailea diputatuen kongresuan, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta atzo egun oso berezia izan zen kongresuan. Izan ere ikusi ditugu, persona piloa oso unkituta, eutanasia legea behin onartuta. Hain garrantzitsua izan da, eutanasia legearen onarpena? Nik uste baietz, 2020 urte honek gauza txarrasko ekarri dizkigu, baino zerbait ona ere ekarri digula pentsatu nuen atzo, ez? Eta egia da jendea unkituta zegoela eta etzen gutxiagorako, ze azken finean horren atzean dagoena dira urteak eta urteak, hainbat jenderen sufrimenduaren ondorioz egindako lan bat, eragile soziale eta ari naiz senitartekoetaz, eta bazen ospatzeko zerbait, naiz eta pixka bat bortitza iruditu, hainbat jendearentzat hitz hori eutanasiari buruzari garenean, baina beharrezko den zerbait da, eskubidea da, eta eskubide bat gizakien eskubidea onartzen den bakoitzean edo nolabait gauzatzen den bakoitzean, nik uste zorioneko eguna dela. 198 botoko aldea izan du lege honek, eta kontra bozkatu dute Alderdi Popularrak, Voxek eta baita UPNek ere. Zergatik bozkatu dute kontra, arrazoi sendorik badago? Nik uste dute ez, nahasmena sortzen dute beraien planteamentuak egiterakoan eta kasu honetan ere berdin ibili dira. Larriagoa dela iruditze zait, nolabait emozioak ere jendearen emozioekin jokatzen dezunean eta kasu honetan jokatu egin dute eta izugarrizkoak esan zituzten atzo eztabaida horretan, nik uste kalte bikoitza egiten ari zarela gizarteari ez. Faltsukerietan oinarritutako argudioak ziren guztiak, azken finean eutanasiaren legeak ematen duena da aukera bat nahi duenak erabiltzeko eta eskubide hori eukitzea, sufrimendu batekin bukatzeko, eta nahi duenak erabili dezake eta erabat bolondresa da, gainera ez. Atzo zuen taldetik Iñaki Ruiz de Pinedo, hartu zuen hitza, eta behin onartuta irudi kurioso bat eman zen diputatuen kongresuan kapokaldean, argazkia eskaileratan, eta bertan izan zen Maribel Tellaetxeren semea, eta argazki horretan kuriosidadea da, bai dagoela Edmundo Val, Ciudadanosekoa, eta argazki berean baita ere EH Bilduko kide bat. Alegia, oain arte harremanak ez dira onak izan, egon baldin badaude, ez zuen honen berririk ez dizu hartarik deitu horrek? Bueno, ez, bagenekiun aldez aurretik aldeko bozka emango zuela eta batzordetatik pasadenean eta ponentziatik pasadenean ere horrelako jarrera bat erakutsi dute. Egia da, Ciudadanosek naiz eta eskuineko politikak aplikatu eta ekonomi mailan batez ere eskuineko politikak aplikatu nahi dituela eta beti aplikatuko ditu edo babestuko ditu horiek, egia da, arlo sozialean malguago agertzen dela eta gustatzen zaiola eta gainera paper hori jokatzen duela, ez? Aldentzeko eskuin, ezagutzen dugun Vox eta Alderdi Popularretik horrelako kutsu berezi bat ematen diola, pixka zentrorago edo kokatu nahian, ez? Bueno, ongi etorria, esango nukenik, ondo egiten diren gauzei ez diet hanka askorik bilatzen, ez ondo iruditzen zait horregotea. Gero eta normalizatuago dago Madrilen EH Bildurekin hitz egitea, edo argazketan ateratzea? Bai, nik uste dut, baietz gero eta normalizatuago dagoela eta alde batetik hori ona da. Esan nahi dut ja urte bete daramagu legegintzaldi honetan, foro guztietan egoten, batzordeetan, plenotan, eta presentzia dugu eta hor gaude, eta nabari da hor gaudela, ez? Beraz, normaltasunez hitz egiten dugu, Voxekin ez, adibidez, baino esango nuke Peperekin ere gutxiago, esan nahi dute harremanak ez dira ere oso estuak, baina, normaltasun batetan ari zen gara. Eta azken orduotan entzun egingo dugu, izan ere, behar bada ez usteko aliatu bat ez dakit, baina aldeko mezu bat iritsi da, Baltasar Garzón epaiaren ahotik, entzun egingo dugu? Cuestionar a Bildu porque la ideología que tiene es una que no se comparte, me parece antidemocrático. Espero zen nolako hitzik? Nik horrelako aliatuei, egia esan, ez ditut oso gustora kontutan hartzen, ez? Garzón bera izan zen bateragune auzian atxilotu zituztenak. 5 pertsona hauek atxilotu egin zitunak, ez? Gerora egia da, hau 2014an uste dut ja
hasi zela horrelako planteamentu batzuk eginez, esanez, ez zuela logikarik Arnaldo Otegi kartzelan egotea, behin eta desagertu zenean, baina egia da, berak impulsatutako politika bat izan zela eta neurri bat, eta beraiengatik daudela ein batean ere egon direla kartzelan hainbeste urte, ez. Beraz, bueno, kasu honetan ez dut esango ongi etorria, ez zait gustatzen, ez. Eta Garzonek bera ere bateragune auziari buruz hitz egin zuen elkarrizketa horretan, eta ez da epaiketa errepikatzaren aldeko. Entzun egingo dugu aitare. La carga del juicio, del nuevo juicio, es ya en sí una nueva condena. Alegia, zuek erabilitako argudio oso beretsua. Bueno, arrazoia dugulako, eta jurisprudentzia aldetik ere arrazoia hor dagoelako. Esan nahi dute bera jurista da, eta uste alde horretatik ere hartzen duela, eta noski dela berriro beste kondena bat, epaitu behar izatea, gainera Europako Tribunalak esaten duena da, aukera dutela inputatuak, hau da, kaltetuak izan direnak prozesu honetan, berriro beste epaiketa bat eskatzeko, baina beraiek eskatzen balin badute, ez dute eskatu. Bueno, ikusiko da zertan bukatzen denez, baina egia da berriro 6 urte eta erdi egon ondoren kartzelan berriro beste prozedura bat egin ahal izatea beraien kontra, inola beraiek ez balin badute eskatu, beste kondena bat badela, eta ikusteko dago, ez, zer gertatzen dan, eta nola jokatzen duten botere judizialek momentu honetan, ze egia da ere gauza hauek gertatzen direla arrazoi iskutu edo ez hain iskutu batzuengatik, ez? Eta ikusiko dugu zertan bukatzen den kondena hori berdina den, gutxiagokoa den, ala handiagokoa den ere. Aukera hori ikusten duzu? Nik ez dute zer deskartatzen Espainiako justiziarekin benetan. Zuk esan bezala arrazoia baldin baduzuen, nola da posible Goreneko 16 epaiek aho batez, ez da kontrako boto bat bera ere, 16 epaiek iritzi berbera izatea? Horrek arrazoiarekin inolako harremanik ez daukalako, osea gauza bada arrazoia izatea, hemen herri honetan arrazoi asko ditugu eta izan ditugu eta izango ditugu ere, eta tribunalak beti kontra egon dira, ez? Eta horretarako jarrita daudelako, azken finean, zergatik? Eskubide sozialetan, eskubide historikoetan, eskubide giza, eskubideetan, sinisten ez dutelako, eta hori ez delako beraien papera, jokatzen duten papera, horixe da. Atzo zagurtu genituen Auzitegi Gorenaren argudioak, eta oroar esate duten, argudio nagusia da, epaiketa balio gabetu dutenez, auzia ez dagoela epaituta. Ja, eta pasa dituzten 6 urte terdi horiek ere, ez dira existitu, orduan ez. Esan nahi dut, ari hori jarraituz. Zapatero presidente hoiak azken ordutan ere elkarrizketa batean esan du, goraipatu du Arnaldo Otegi bake prozesuan izan zuen papera. Eta berak ezin duela hori ukatu, bestela gezurra esatea izango litzatekeela. Zapateroren mezu hauek berandu iritsi dira, jada ez daukate indarrik, alegia afera guzti hau 2008an, 2009an bezala ikusten da? Ez zait iruditzen, eta nik uste indarra baduela, ze oraindik pedagogia handia egin behar da estatu honetan, gauzak nola diren eta nola izan ziren adierazteko eta jendea nolabait sensibilizatu edo behintzate jakinarazteko, ez zait iruditzen hauntzaren ardiko estulak direnak hitzoiek, ez. Garrantzia dute, ze berak esan zuen bezala, bera bertan egon zen eta berak nolabiteko autoridade legitimitate hori ere badu esateko zer gertatu zen, nola gertatu zen eta nork egin zuena, ez. Beraz, garrantzia du eta egia da oraindikan tabu asko botatzeko geratzen direla Estatu Espainolean, baino egia da ere gero eta zailago zaiela orain arte mantenduen logika hori, hau da, ezker abertzaleari Arnaldo Otegiri leporatzea hemen gertatu diren gauza txar guztiak, hemen gauza asko gertatu dira, historia bat dugu denok atzean, baina historia horretan ere sartzen dira ondo egindako gauzak, bestek egindako gauzak, gaizki egindakoak ez dira askotan, apenas ez dira kontutan hartzen, baino beste batzuenak bai, ez? Eta orduan nik uste, azkenian errelatoa jokatzen den une hauetan, garrantzizkoa direla.
horrelako deklarazioak, batez ere legitimitate hori dute ere ez. Aurrekontuei emandako babesaren kontrako erabaki izan da gorenak hartutakoa? Hain batean bai, da EH Bilduren kontra hartutako erabakia, baina bide batez ere gobernu honi egiten zaion beste eraso bat, edo nahi badezu zeharka egindakoa, baino bada. Ezker Sobiranistak pauso bat ematen dugun bakoitzean golpeak jasotzera ohituta gaude, ez da berria gertatu izan da, eta Arnaldo Otegiren kasuan, edo Arnaldo Otegi eta beste laukideak ere bateragune prozesua ere beste horren adibide garbia izan zen. Gauza bera da, historia errepikatzen zaigu tamalez batzuei di gehiegi eta beti ere parametro edo neurri zigortzaile hoiekin, ez, beti berdinekin, baina hori da gertatu dena eta bueno, espero ez, ojala ez balitz gertatuko ez, baina nik uste buruan beti hori eduki behar dugula eta dena dela Ezker Sobiranistak eta Euskal Herria Bilduk oso garbi dauka, edozein eraso jasota ere, ezen norabidea dugun ederki markatuta dugula, hortzmugan dagoen ere oso ongi dakigula eta ez dutela lortu nahi dutena da, eta hori da, aldentzea daukagun bidetik eta egin behar dugun ibilbide horretatik. Aurrekontuei babesa emanda Arkaitz Rodriguezek esan zuen bezala EH Bildu erregimena botatzera, joan da Madrilera? No, Arkaitz Rodriguezek geixio esan zuen, hau da, etzun esan regimena, 78ko regimena denak ulertu arazi nahi izan duten bezala, baizik eta erregimen bat momentu honetan eskubide sozialak murrizten dituena eta atzerakada suposatzen duena hainbat eskubidetan. Ez hori zen nik uste Arkaitzek esan zuena, baina bueno, galdera da, galdera balin bada, aurrekontuak egin dezakete hori? Ez, aurrekontu batzuk dira, eman behar diogun daukaten importantzia badute. Egia esan. Eta aurrekontu hauekin lortu duguna izan da, eta gure aldetik eta nik usteet hor, arrotasunez esan behar dugula, ze usteet ondo atera dela alde horretatik, eskubide sozialei, ekonomikoei ate bat ireki, zegoena denok dakigu txarra zela, beraz, onurak ekarri ditu, beste alde batetik eskuinari eta Ciudadanos eskuinan sartzen dut nik ere, ekuaziotik kanpora ateratzea eta hori lortu eginda aurrekontu hauen onarpenarekin eta gauzak dauden bezala aurrean jartzea, esan nahi dut eta badagola beste argazki bat, hau da, hemizikloa hartzen balin badezu, erditik alde batetara nagusitasun bat egon daitekela politika aurrerakoiak aplikatzeko alde guztietan, bai eremu lan eremuan, bai lurraldetasun arazoaren eremuan, behintzat hor dago orduan gauza asko lortu direla. Baina urteotan abiadura handiko trenaren kontra egin dezue eta aurrekontu hauek funtsak bideratze ditu AHT-rentzako. Bai, noski eta beste hainbat gauza, baina bueno, kontra esan hori nahi balin bada da gauza bat hartzea dena hartzen dezu, ez balorazio oso bat egiten dezu eta guk egiten dugun balorazioa hori da noski badaudela, esa abiadura handiko trena bakarrik. Guk uste dugu horiek ez dira gure aurrekontuak eta beti kritikatzen jarraituko dugu eta uste dugu batez ere lehenez, baino pandemia egoera honetan eta krisi egoera honetan eta datorren egoera aurre ikusita, abiadura handiko trenaren zata, espreskiak aipatzen duzun, dirua sartzea, bueno, ez dala, lehen ez zan oso aurkezpen honekoa, orain asko ze gutxiago, ez? Baina badaude beste gauza batzuk ere ados ez gaudenak, aurrekontu horiekin noski, eta esan dugu, baina bueno, balorazio orokor bat egin dugu eta uste dugu erabakiak hartu behar direla momentu kritikoetan eta ez da pragmatismoa, gainera beste batzuk esan didaten bezala edo galdetu didaten bezala. Azken finean dira politikak aplikatzea, politika transformatzaileak aplikatzeko, ez? Eta nolabait bide hori ireki dugu aurrekontu hauei baietza ematerakoan. Aurrekontuei babesa Madrilen, Nafarroan eta Galderatak Gasteizen izango aldabintza negoziaketarik? Bueno, hori gobernuaren esku dago, ez? Negoziaketa dagoen edo ez, gobernuaren esku egoten da, gutxitan oposizioaren esku egon beharko luke ere uste dut, baino bai, egongo da gobernuak nahi balin badu, beste toki guztietan gertatzen den bezala.
gobernu honek 4 urterako badu, Aitor Esteban aulki horretan bertan esan zigun, berak ikusten zuela behin aurrekontuak lotuta, datozen hilabeteak oso nahasiak izango dela gobernuan. Bueno, nahasiak izango direla, bai. Nik uste datorren legegintzaldia, galderari erantzunez, lehendabizi, nik uste baietz. Aurrekontuak lortuta, epe batetarako aldi bat irekitzen dela. Horrek ez du esan nahi tensiorik ez den egongo, eta horrek ez du esan nahi lasaitasun batean murgiluko garenik. Ez da gutxiago nik uste horrela ibiliko garela, eta aurrekontu hauen onarpena hain gora beratsua izan bada ere, horrela jarraituko dugula denbora guztian. Hori iruditzaite, oreka horretan, ez? Mantendu beharko dugula, eta egia da, desadostasun batzuk ikusten dira gobernuaren artean, inorke ezin du ukatu, ze begi bistan dira, baina nik uste eta aguantatuko duela, eta aurrera joko duela. Aurreko egunan ikusi genituen eztabaidatzen, Pablo Iglesias eta Montero kongresuan, antza etxegabetze legearen inguruan, eta okerrez banaiz, buruzari bainaiz, agendan etorriko da, martxoaren inguruan etorriko da? Bai, etorriko da, eta azken berriak dira, ja datorren astean, segurazki ministro kontseiluak onartuko duela, alde bat, ez horrena. Dena dela ez dakiz zertaz aritu ziren, eta, Europa Preseko kazetari batek entzun omen zien zerbait, eta hortik badakizu, artikulu oso bat egiteko ez zuen ukatu Montero ministroak, ere? Besteak ere ez. Baina, Tirabirak hainbesterakoak dira gobernu barruan? Bai, tirabirak badaude, ze planteamentu desberdinak daude, eta Podemos azken finean, minorian dago. Minorian zaudenian gobernu batean, badakizu zertara zoazen eta zer daukazun aurrean, ez? Logikoa iruditzen zait, egotea ere, ze planteamentu desberdinak dira. Baina, Podemos nik uste, eta, tirabira horiek normaltasun hortan sartuko nituzke, baina egia da PSOE-ren artean ere tirabirak daudela, eta planteamentu desberdinak daudela. Hori gutxiago hitz egiten da horretaz, baina hor dago, eta ekonomi mailan batez ere, izugarrizko, ez dakite gobernu osoaren tartean dagoen, baina bai talde parlamentarioa eta gobernuaren artean, soeko zati horren artean, badaudela eztabaidak eta badaudela interpretazio desberdinak, ez edo bide desberdinak. Ez dakit, gobernu honi, behintzat gure aldetik tokatzen zaiguna da, bultza egitea, etengabe eta presionatzea, gauzak lortu alizateko. Nik uste gobernu honek ez duela ezer egingo bere kabuz, ez bazaio bultzatzen eta guk eta herritarrek ez badiote bultzatzen. Legealdi honetan oso argi geratu da, bai investiduran, gerora alarma egoeratako onarpenetan eta luzapenetan, baita aurrekontu hauetan, badiru dela lehia bat dagoela, bai EH Bildu eta EAJaren aurrean, ea zeinek gehiago lortu eta lorpen hori nola saldu. Hori hala da, eta kontuan izan de EAJak ere hori leporatzen dizuela. Hainbeste urtetan dilisten truke akordioa lortzea izana, berandu iritsi da EH Bildu borroka horretara? Gertatzen dena da, hainbeste urtetan ohitura batzuk sortzen direla, nik uste dut, edo, oso humanoa dela, uste dut, ez denoi gertatzen zaigu, ohitutzen bazara egoera batetara, hau da, EAJ zegoen Madrilen bakarrik eta talde bakarra zen, euskal taldea izena dute gainera, talde bakarra eragina zuena eta urte askotan paper hori bete balin baduzu eta normala da, ondoan jartzen balin bazaizu beste talde bat, eta guk azken hauteskundeetan talde parlamentarioa osatzea lortu genuenean, 5 diputatu izatarekin batera, egia da referentzialtasun gehiago lortu dugula, denbora, hau da, beste maila batean kokatzen garela, ez? Orain arte talde mistoan ginen eta hor dana talde alderdi askoren artean banatu behar dituzu denborak eta ez da berdina, ez da gutxiago ere. Bizibilitate gehiago dugu, eragiteko kapazitate gehiago dugu, eta, pixka bat ohitu arte izango dela, pentsatzen dut, ez? Dena dela nik uste, eta behin baino gehiagotan esan dut nik uste, hauteskunden ondorenetik ere, eta aurretik ere esan nuela Madriden, hainbat alorretan nik uste EAJarekin
eta EH Bildun artean gauzak elkarrekin egin beharko genituzkela. Badagola horretarako joku zelai bat, eta aprobetxatu behar ditugula sinergia horiek, interes aman komun batzuetan behintzate ados jartzeko. Dena dela, EAJak lortzen duena, Euskal Herriaren onurarako balin bada, ongi etorria izan dadila eta hori ere beti esan dugu. Beste kontu batzuk azkarrago joaterren, botere judizialeko kontseilu nagusia berritzeko norbaitek EH Bilduri iritzia eskatu dio? Ez. Eta azkar bukatzearen ez iritzia esan nahi duzu izendatzeko karguren badat edo horrela, ez? Bueno, ikusita prozesu nola dagoen eta zein kizota dagoen, ea babesen truke edo zerbait horren inguruan itzen. Ez, orain arte, guk atzo boskatu genuen alde, ze iruditzen zaigu dagoen egoera onartezina dela eta blokeo hau nola edo hala gailendu egin behar dela. Hau azken buruko soluzioa ematea konplexuagoa da, oso konplexua da, ze ez da azaleko kontu bat hor dagoena, eta ez da soluzionatzen kolore bateko epaileak jarrita beste batzuek kenduta, ez da hori. Funtsesko arazoa da dagoena. Atzo jakin genuen Madrilgo Auzitegi Nagusiak, fiskaltzak behintzat, ikertu egingo duela militar jubilatuen txatori. Eskatzen zenean 26 milioi espainol putakume fusilatzea besteri beste. Eta azkenengo egunetan baita ere Lamareak zintzilekatu egin zuen bideo bat, hainbat militarrek dibisi urdinaren aldeko kantuak eginez eta agur fascista eginez. Nahiko egiten ari da Espainiako gobernua hau ekiditeko? Nola esplikatu oso era laburrean. Nahi irutzait txat horrena noski eta bisibilitatea handia lortu duen zerbait da, berehala sartze zaizu ez, belarritik esandakoa, badela larria, baino bidali zuten gutun bat eta hortaz gutxiago hitz egiten da, askozen larriagoa dela oraindik ez. Eta horretaz oraindikan pausoak ez dira hartu eta ez dakiten neurri judizialek hartu den. Egin nik uste dut eskuinari eta fascismoari aurre egin behar zaiola neurriak hartuz. Hau da, nola konfrontatu ultraeskuin darrau, da eztabaidan dagoen zerbait, baino uste gutxi egiten duela gobernuak, gutxi egiten dugula beste guztiok, benetan honei ondo heltzeko eta errotik heltzeko. Neurriekin egiten zaio aurre eta, dialektikoki konfrontatzea ematen du horlako bisibilitate bat, telebistetan, alderdiek oso ondo erabiltzen dute aukera hori, baita Twitterren edo sare sozialetan gero erabilgarri izateko, baina horrekin ez dugu gehiegi lortzen, esango nukenik. Neurri sozialak hartu behar dira, erabaki sozialak eta aurrera pausoak ematen duten erabakiekin egingo diogu aurre fasismoari, eta hau da lan erreforma behingoz jartzea martxan, gutxienezko soldata minimoak, azken finean Voxek irabazten du, Vox ultraeskuinak eta militar hauek berdin zait, irabazten dute behartsuenak osatzen duten poltsa horietatik, eta egia da, eta horretara joaten dira. Orduan, horrei aurre egin bertzaio neurri sozialekin, batez ere, eta neurri laboralekin, pobrezia gailendu egin behar dugun zerbait da, ze txiroenak eta esperantzarik ez dutenak, beraien mezuetan bilatzen dute esperantza hori, tamalez. Gabon pandemikoekin bukatzeko elkarrizketa. Neurri egokiak hartu dira, komunikazioa era onenean eginda, hainbeste mezu helarazita? Nik uste dut ez, kontrajarritako mezuak iristen zaizkigu, egunerokotasunari oso lotutako erabakiak hartzen dira, hau da denok dakigu atzo hobetu egin zala, gaur agian ze gertatuko dan eta bihar ez dakigu, eta egunez ari gara eta ari dira politikariek neurriak hartzen, uste begirada luzeko azterketa hori eta neurriak eta erabakiak ez direla hartu, hau da epe motzean mugitzen ari garela edo mugitzen ari direla agintariek eta honek hau ez dela soluzioa, uste mezu garbiak eman behar direla, badakit politikariei, sartuko naiz, baina agintariei, ez zaiela gustatzen gehiegi mezu txarrak ematea, logikoa da, baina eman behar den direnean, eman behar dira.
eta orain Gabonak salbatzea tokatzen balin bazaigu, lehen zubia salbatzea tokatzen zitzaigun bezala, lehen udara salbatzea tokatu zitzaigun bezala, gerora badakigu ze gertatu den, nik uste akats berdinak ezin direla errepikatu, ze denok dakigu, eta nik uste herritarrek ere badugula bildur hori, eta badutela bildur hori, eta nolabait esateko, dano garela kontziente, neurri gogorragoak behar direla, ze orain artekoak ez dute funtzionatu. Orduan, kontziente balin bagara, agintari eskatu behar dieguna, da, mezu horiek ere hartzeko eta modu garbi batez jendeari hitz egiteko, eta neurriak hartu behar dira, hartu beharrekoak ze bestela beti gora bera honetan ibiliko gea, eta hau ez da soluzioa. Eta azkena, oraindik ez dakigun neurri zehatzak zeintzuk izango diren abenduaren 24 Gabon gaurako edo urtezarrerako, ezberdinak edo berdinak izango diren, baina guztiek galdera bera egiten diogu. Mertxe Aizpuruak Gabonak nola igaroko ditu? Nere amarekin eta nere semearekin, hirurak. Hirurak besterik ez. Ez, besterik ez. Hala egorak eskatuta. Mertxe Aizpurua, EH Bilduko bozeramaila kongresuan eskerrik asko, guren izateagatik. Zuei eskerrik asko. Ba esan bezala 10